Ieparra txaldeon! Hombre, Haze moto, hau irekasko ala? bai, zeo. Eta nun galdu du gizona, nik harrapatu Nire izena Mikel eta zurea? Ni Xabi. Xabi, haze moto ahi. Bai, Ideal da moto hau. bai. Ostazu zenbat urte dituzu? 15 urte. 15 urte eta zenbat urtekin hasi zinean motokin? Ba, ia 3 urtekin. Lehenengo kuat batekin, Akuat batekin? bai, eta gero ba 5 hilabeteetara, ba, ja minimoto batekin. Eta zu txiki-txikitatik moto gustokok dituzu? Bai, beti. Bai, Bai. Gusta, eta kuat batekin ongi moldatzen zinean, Bai. 3 urtekin? Ja jartzen nun, ia 2 astetara, ba, 2 gurpiletara. Posible. A ber, hau ja beste nivela bada, hau beste maila bada. Honek ze motorra daka, ze zilindra da, kuidao. Ba, 250 zilindrei... 250. Bai. Zuretzako Vespa bat tonteri bada. Una de 49 Hori da, azkenean, una tonteria. Una tonteria. Eta guan zu zaude Mundial Junior honetan, zenbat zaudete hor? Ba, nire kategorian gaude 58. Zer mauzoa, Xabi? Ba... Moto honek titzen aldo, jatira! Oraintxe bertan, ba, goaz 3. 3. Bai. Eta gaina, claro, 58 izango dira batzuk, alemanak, portugesak, Bai, australianoak... australianoak, edozein lekutik. Bai. Orduan, zu hemendikan pasatzen zara, beste maila batera dela Delfin 3 edo hori. Moto 3. Moto 3. Hori da. Eta gero izaten igual Moto GP. Moto GP. Hemen ikuste dut izena, Cuna de Campeones. Bai. Hori zera, zure taldea edo? Hori da, hau da taldearen izena. Nongo taldea da? Valentziakoa. Valentziakoa. Bai. Hemen Euskal Herrian ezin da entrenatu, ez dago lekurik, zirkuitorik ez dago. Ez, azkenean zeren motor honekin ja zilindrada asko dauka, Bai. eta batzuk badaude, baina ja txikia egiten da. Eta joten zate esan duzu bezala, Zaragozara, Bartzelonara, Valentzira Bai, berdin da. begiratzen dugu abertze ze temperatura Bai. egiten du, gero igual, irikita edo itxita dagoen zirkuitoa, eta Asteburu osoa han pasa. bai, larun bat eta igandean, gero igandean bueltatzen geha, eta Zure ametsa zein da, Xabier? MotoGPera iristea. Bai, horixe. Bai. Campeón del mundo, Xabier. Hori zaila izango da, eta? Bueno, baina ez Bai. imposiblea. Importanteak izango dira sponsorrak eta izatea, Bai, ezta? azkenean beraiek gabe, hau ezin Ezin da. duzu. Jende oso ona, gelditu eginda lasterketarik gabe, eta Ja. batzuk txarrak dira, Ja. baina dirua daukate eta igotzen dira. Amigo, izan dinerito, nola dena, Xabier? Bai. Ni gero emango dit 5 euro, pizko gasolina botzeko nire. Hombre, Aizu, Xabier, ikusi ditut hor ondoan dakazu, trofeo pila bat. Venga, bagoazen. Badituzu mordoska, Zein da zuretzat hemen ikusten dituzun guztietatik, ez dakit, importantena, ilusio gehiena egiten dizuna da. Hartu behar dut, aber zein den hau. Circuit Ricardo Tormo, 3. sailkatua, First Race, Howard's European Talent... Hauan izan du da, hau, bai, oaintxe izan du da. Bai, 2021 bat maiatzak, oaintxe, bukatu Bai. duzu, 3. hori da. Hau eta matz. Mendikan zegoen bat, Bai. hau dela, Haurixe, bai, hau da campeón de España de supermotar. izan zara campeón de España. Bai, hau. Hau, Jesus, Zan. hau lehen urtean campeón de España izan Hori zinen. da. Bueno, Xabier, asteburu honetan eurra eman, bale? Bale. Zorte hon, eta badakit MotoGP horretan altxatzen duzunean nita zaroituko zara, Mika, zuretzak, bale? Bale. Badakit hemen dakazula Club de France Xabier Zurutuza legazi, bani hortan egongo naiz, bale? Eta asteburu honetako ni nire etxetik edo, hariko naiz zuri animatzen, bale? Telegazpi. Apa, Xabi, Apa. bega! Vale. Xabi!